Kaixo denei eta ongetorriak Matxerriko koplazarrak podcastaren saio berri honetara. Ni enekoroz naiz, zekintekin bezala topatu nazakezu sarean, eta hau astera doa. Ez hartu hau ohitura bezala, baina gauza bat gertatu zait. Azken denboretan asko egon naiz entzuten Los Gadiritas konpartxaren azken kuarteta, ba asko gustatzen zaitelako, eta bueno, pues horrekin nenbilen, ez, asko entzuten hori, tal, eta esan, bueno, pues laugarren saioan hori txartukoet. Eta alako batean bidalia teleleongo kolaborazioaren jarriko izudana, eta justo zan Los Gadiritas konpartxaren presentazioa. Eta esan, joe, kasualitatea. Eta orduan, okurritu zait gauza bat. Zergatik egin gauzak simple, komplikatu bagaitezke, ez da? Eta esan dut, aizu, eta egiten balin bat saio guztia monografikoa, autoreari buruz, Tinoto Barri buruz, eta hori ingoet. Ez dut beti monografikoa egingo, porque inviablea da hori, baina, bueno, kasualitate hori manda eta orduan saio hau izango da Tinoto Barren gauzekin denbora guztian, bale? Asi que urrengoan, pues, a ber, urrengoan pixka bat orokorragoa egiteagon, baina bueno, hori. Orduan, asteko utziko izuet Ibanek bidaliun kolaborazioarekin, gero jarriko izuet Los Gadiritasen aurkezpena, eta gero jarraituko dugu, ba hori, Tinoto Barren koplak entzuten. Gaur aukeratu duten kopla, Tinoto Barren Los Gadiritas konparsaren aurkezpena da. Konparsa honek, kantau zeban, Kadiz sortu edo fundatu zeben Fenizion ahotik, eta letra honek adierazten dau, aurkezpen moduan, ba, zela ezer ez eguan tokixan, zela sortu zeben Fenizio honek ba, leku bat, ez? Adibidez, hasierako letrak esaten dau, tierra soy tu huella primera, tu primera frontera, he palpado tu fondo, te he llevado en mis hombros, soy tu primer despertar, tu primera bandera, el primero en pisar tu inmaculada arena, tu primera nación, tu primera semilla, el primero en sufrir y lamer tus heridas. Kontatzen dago ondo, nire bintza transmititzen dozta oso modu poetikoan, ideia hori, sortze prozesu baten hasiera, sortze prozesu bat, ez? Eta gero aurrerago, esaten dau, adibidez, tierra, hoy ya sé, yo sé lo que sientes, tierra, porque sé lo que eres, tierra, me muerden tus dientes. Eta hori ikustotena da, sortze prozesu hori eman eta gero, ba, zela, atxikimendu bat lortzen juten gara, atxikimendua lortzeko prozesu, beste prozesu bat sortzen da. Eta maieran, letran esaten dau, déjame que regrese con esta comparsa, deja que vuelva al Fenicio, deja que vuelva a su casa, déjame revivir otra vez tus mañanas. Ba hor, ikustoten aia, kasu honetan eskatu itxen dau, ez? Hasieran aurkeztu itxen dauzku, esaten dauzku, ni naiz, ni izan nahi zuretzat hau, gero esaten dozku bigarren zati baten, ba, badakit ze sentitzen dozun, badakit ze zaran, orduan hor adirazten da bena da, nire ustez, ezagutzen zaitxut. Sortu zaitxut, ondoren ezagutu zaitxut, binkulu hori sortu dut, hartu eman bat euki dugu, eta azkenik eskari bat itxotza, ez? Dejame, deja. Orduan, da, independizau txara, eta orain nik eskatu itxen dutut, ez? Berriz bezugana bueltatzeko aukera hori. Orduan, ikusten da, edozein sortze prozesutan egonmaten diren faseak. Sortzea bera, atxikimendu hori lortziana, eta azkenik, ba, zilborreste hori moztiana. Orduan, iruditzen gata oso sakona, eta oso aproposa, ba, aurkezpe moduan erabiltzeko. Eta barian, orain ia entzuterakoan, gustatzen gatzuen, musikalki ere oso politxa da, harrigarria zela inbeste komponenta, inbeste abeslari baterak
kantatzerakoan hain ondo ulertzen da, naiz eta bakadizeko hizkera eta Andaluziako hizkuntza horren ikutuak euki, ba, alatare oso ondo ulertzen dala usteot. Eta, ba hori, ana, espero disfrutatzea, eta horrengo batera arte, agur! Tobarrek leku berezi dauka nere bizitzan. Gustatu zitzaidan eta jarraitu nun lehengo autorea handia izan zen, itxoiten nun lehengo autorea handia izan zen. Eta horregatik ezagutu nun pertsona bat, neretzako Kaizeko Karnabaleko lehengo lagun handia izan zena, eta orduan, ba neretzako simbolikoki oso berezia autore hau. Egia da, urte batzutan asmatu dula eta beste batzutan ez horren beste. Hori beti gertatzen da, neri normalean repertorio oso bat gustatzea zaila iruditzen zait, eta urte batean gustatu altzaizu norbait, eta urrengo urtean ez horren beste. Hori gauza oso ikoa da karnabalean, orduan, bueno, ja asumitu haukadan zerbait. Horain jarriko izudana da Ciudadano Zero, deituriko konpartxa baten azken kuarteta, iruditzen zait oso polita, oso polita. Neri azken kuartetak asko gustatzen zaizkit, hau, asko gustatzen zait baitare, eta dauzka, eske autore honek dauzka gauza asko eta gauza bastante ezberdinak. Horren saiatuko naiz, pixka bat ez, gauza ezberdin guzti horiek sartzen, bale? Hau da, 2012an egin zuen Ciudadano Zero, 2012an kontuan hartu behar da, leku askotan, haien artean Kaizen, kontzientzia politikoa hartzearen fase batean zeuden, mobilizazio herritarraren fase batean zeuden, antolatzearen fase batean zeuden,
Euskal Herrian esan dezakegu aurretik ere izan genula fase bastante potente bat horrena, orduan ez berdin hartuzun kontu guzti honek. Eta iruditzen zait letran oso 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 presenteagon zerbait dela. Itxaropenaren, jaiotzen arian zerbaiten sentsazioa transmititzen dit. Eta oso polita. Depende de mí. Otro mundo es posible. ¿Acaso vas a quedarte parado ahí? No es fantasía lo que te he contado, ni es futuro ni es pasado. Este cuento hoy te cuento y no es cuento. Ahora nos lo están contando. Yo soy de Tinotobaren kapa gehiago erakusteko, nire konparsa kutxunetako bat jarriko izuet orain. El Creador deitzen da, eta oso obsesionatuta nengon, baina oso obsesionatuta. Seguruenik, esan dezaket dala, karnabala ikustean izan dako lehengo marabil, lehengo lilura horita gero, lehengo momentu enganche momentu horita gero, berriz engantxatu nindun lehengo gauza. Osea, ez detenekin esan nahi lehengo momentutik one arte ez itzela ezer ez gustatu. Baizik eta ezerkez nindula horren obsesiboki hartu. Eta hau entzunun pila bat. Osea, hau desgastatu inun. Hau asko entzunun. Eta gustatu zai pila bat. Eta gainera hori, eukinun garai bat, bastante pesa ba naiz ni izatez. Eta eukinun garai bat, edo zein nahitzaki erabiltzen nula jendeari hau jartzeko, porque eski benetan liluratu iten zian. Ezakit, ba, ukazora etelako hostalaria edo, ez? Ba, ikusi egu iriari kantatzen, ikusi egu gatazka sozialei buruz kantatzen, ikusi egu gauzez berdinetan. Eta hau da berealde hostalaria edo. Eta ezakit, badago esaldi bat, bueno, zati bat, ez da esaldi bat, asko gusten zaitena, eta hori oso fuerte iritsitzean, eta orduan, bueno, hartu nun konpartxa guztia. Egia, konpartxak badaukala zatiren bat, ez ditena guztiz konbentzitzen. Baina, ba, ia ordu bateko aktuazio batean, minutu bat, bi minutu ez izatea, bueno, bezakit, bizi naiteke horrekin. Orduan ba hori. Asko gustatzen zait, eta jarriko dizuet orain aurkezpena hori, El Creadorena.
ya no recuerdas el niño que eras. Tal vez fuiste el salvaje que hizo que hubieras. Tal vez olvidaste cómo jugabas. Tal vez por eso no entiendas esta noche nada. Un niño cuando juega es un soñador que rompe la collera de su imaginación, empujado por la magia del asombro. Es un cuarto de la nada, se inventa de todo y en su soledad crea un universo que hace real. El creador konpartsaren aurkezpenean esan dizuet pesau bat nintzela, eta egia esan pesau bat izaten jarraitzen dut. Orduan, egonez, bilaketa bastante sakon egiten, egia esan, nahi nulako tematika konkretu bat iburuzko pasoble bat aurkitu gauza bat esateko. Eta ez dut aurkitu, baino, esan dezakegu gutxi gora bera betetzen du larola, bale? Osa, agian hobeto findu ziteken, baina nik uste bastante ondo betetzen du larola. Urrengo pasadolea el creador konpartxako da baitare, eta Con mi fe en cuarentena ditzen da. Con mi fe en cuarentena alkoholismoa daukan pertsona baten historia kontatzen digu. Nik nahi nun gaia ezan zehazki alkoholismoa, baino balio dit, badulako esaldi batzuk balio diatela. Nik nahi nun ezan osasun mentala edo osasun emozionala. Eta zergatik, basai hau izango dalako lehengoa entzuten dezuena astelenean. Edo bueno, entzun dezakezuela astelenean. Eta zergatik astelenean? Ba, aste artean eta aste azkenean beste podcast batzuk daudelako eta horietaz hitz egin nahi nizuen. Aste artean daukazue Spotify, nik dakiala, gian leku gehiagota, baina nik ikusiet Spotify, Iruindarrak podcasta, eta aste azkenean dago ezain ondo. Eta iak ezailea dan, pasarole bat, Iruineko gaiez aritzea, ba, pentsatu dut, osasun mentalaren inguruko bat bideragarria gozela, aitzakia izateko, hau esateko.
Así que hori. Astelenetan izango da, eta zertetan ibalin bazu entzun dezakezue iruindarrak eta azkenetan ezain ondo. Podcast honen asmoa ez da komunitatea sortzea. Oso ez nahi ez delako, baizik eta zaila delako karnabalaren inguruan euskal komunitatea sortzea. Baino bai nola bait ezakit ezagutza partekatu eta bueno, ba interesaukan jendea gerturatzeko espazio bat eta ba jendeak horrelako gauzak egiten baitu, pues guai izango da. Ordan pues hori. Hori nahi nuen esan eta nola hori nahi nuen esan, ba pasable bat behar nun. Así que jarriko izuta hau. Eta jungoa ikusten. Urrengo saiorako gaiaia pentsatuet eta bai, posiblemente monografiko izango baita ere. Baina, bueno, egun baten bukatuko dira. Osa, egun baten bukatuko dira gaiak eta egun baten esango jo, pues gaur jarriko denetik. Baina ez urrengoa segurazki monografiko izango baita ere. Así que, aber asmatzen duten. Uste, urrengoa bastante rexago izango dela, baina... Bueno, orduan hori, jarriko izuet con mi fe en cuarentena. Txigea amaierara. Amaieran jarriko izudan paso doblea Los Hermanos Estrambolin irena da, 1982ko txirigota bat, Lobek egindakoa eta musika Martinez Aresek egin da. Eta paso doblea itzen da señor intelektual. Ta señor intelektualek hitz egiten du karnabala bekultura kontxieratuta despreziatzen duen intelektualez. Señor intelektualek hitz egiten du baitare
posizionatzen ez dian intelektualez, seguruenek, niko laulertzen dut. Señor intelektualek hitz egiten du besteak baino gehiago diela uste duten intelektualez, eta guzti hori, osea, iruditzen zait, bizitzarako orokorrean presente dukitzeko pasodoble badala. Agian audioa ez da munduko berena, baina claro, kontuan hartu behar da 1982koa dela, eta pues dagoela grabatuta dagoen bezala. Saiatu naiz aliketa oberen, oza, aliketa grabaketa honena lortzen, eta bueno, a ber ulertzen dezuen, eta bueno, bestela interneten bilatu eta aurkituko zuen. Ni maite mindu nintzen entzunun momentuan, berandu entzunun, porque 82koa da, eta nik entzun dut 2023an edo horrela, maite mindu nintzen entzunun momentuan, eta zen, bua. eta bai, pues, jazta, hau nahi dut izatea nire amaiera, pues, irutzen zitelako, ba, printzipiak maiganean jartzea dela, ez? Eta, hori, asko usaten zait, eta irutzen zait, ondo eman dezakela nik egin egiten edo zein saiorekin, hasi que beira. Pues horrela izango dira maierak emendik aurrera. Hasi que hori, señor intelektual, los hermanos Strambolini nena, eta urrengo horarte, gogoratu, astelenetan jarriko etela podcasta, hasi que printzipiez urrengo astelenean. Nuevo, un día tuvieron el...